Garai hartan zan, komunikabide bat, zergatik, egunkari, iristen zien egunkaritatik aparte, ez zion beste ezer. Orduan, zan, pixka bat, presakako gauzak dana telefonoz egiten zien. O mendian inkomunikatuta bizi, o euki behintzet salida bat, zeozer enteratzeko, zeozer... Hori izan zerbizio bat, bakoitzak etxean zaukanak, deitzen zizuten, konferentzi bat eskatzen zizuten, claro, batzuk gehiago zuten hartzeko, llamadak bialtzeko baino, bueno, kuestioa da, hori izan zerbizio bat. Eta gero, zaukan beste zerbizio bat, eta zan, telegramak, esate baterako askotan, norbait hiltzen zanen pesamek eta horrela biltzen zien, o felizitazio, o erosin abixo, gero o igual bat gaizki zionen, la madre grave, eta hori gai beti preferentzia ematen zion duen altzan bezala aguro ematea. Gero beste zerbizio bat zan, aviso de konferentzia zon izena. Eta zan zitazio bat. Esate baterako norbaitek telefonoa ez zaukan, baina nahi zon zurekin kontakton jarri ez. Orduan, iristen zan, guk apuntatzen gendun, ematen gendun etxe horta, eta ordu bateako zitatzen zion, izketa egiteko persona horrekin. Orduan, ordu hortako etorri batzon, hori egiteko. Gero ze beste gauza. Giro telegrafiko. Orduan, diruan nahi baldin bazen duen bialdu, betetzen zen duen, impreso bat, eta esate baterako, bat zan kaja de rosa, 2 zan elektrokimika, 3 zan bila, badakizu, San Jose, 4 zan Martin Azurmendi, 5 zan Bankua, 6 zan Maripaz, Galdozekin ordontzan, Mariatxo eta Justo. Gaina bizilagunak izan ziren denbora, asko hori zien kasi etxekoak. 6. 7 zan Panaderi, 8 Alustitza, 9 Gorospe, 10 Eugenio Zapaterikoa, 11, amaika zintzan, Zurututza. Guain azten naiz dudatzen 11 zintzan. 12 Irastorza, 12. 13 Jose Gorospe, 13. 14 beste Irastorza, 102 Irastorza. 15 Udaletxea, 16 Arrigetxe, 17 Papelera. Eta jarritu daik, 18 Zaragoetan, gogoratzen zean nola Zaragoeta bizizien, 18.